Egunako eta lauodo alatxe ikasi nuenik Ziozen sakona hoetzan nahi eta bururatu ez besterik lekutan egungo nintzen Irratia biztuta gau pasataren guen eta dainuak itxututa Ez da posible, ezin liteke Dona ota hau bakarrik behar nuen Ez da posible Lo egin gabe goizaldian behaldian nabil baina begiala Aditu dut eguneroko faltia berrogeta Zortzigarren josi dutela rapatu Geugetatzeko zena orduan zeinek asmatu Ez da posible, ezin liteke